Edurne Arantzamendi. Ahozkoaren sormena bertsolaritzari buruz berba egingo duzu. Bueno, egunon, eta azteko ba, eskerrik asko emone nere aie gonbidapena luzatzearen ona etorteko. Nire asmoa hemen tente zutik azalpena ematea izan da, baina badirudi grabatzen ari direla eta hementxe ni, bueno, azteko ni lehen hezkuntzako irakaslea naiz, lehenengoko mailan, ume txikiekin, eta ohituta nago, ba, gestoak eta hortxe antzestea. Orduan, ni gusturago sentituko nintzen hor zutik egon balitzen, baina, bueno, berdin da, ez dio axolarik, berdin da. Bueno, lehenengo mailako irakaslea izanik, esan behar dut ez naizela bertsolaritzan aditua, eta lan hau egiteko, ba, ikastolan ikerketa lantxo bat egin behar izan dut, ba, geuk mailaz maila ikusteko. Kafeko ordua ja, bada eta badakit gogoa daukazuela, orduan, aleginduko naiz, luzatu beharrean mozten, eta egin dudana da, txosten bat, ez, baina mikrofonoa eta ez, hamen txegin godu, ezkerrik asko, nerea, beti jaion editzen diot, barkatu nerea. Eta, bueno, aleginduko naiz mozten, baina jakin, txosten bat egin dutela, PowerPointeko azalpena bebai, baina txosten bat, danereari bidali diola, orduan inor interesatuta badago, ba, hortxe dago, dana, esan behar dutan guztia idatzita. Orduan, ba, bueno, ni aleginduko naiz, bertsolaritza ikastolan edo eskoletan zergaiti landu saltzen. Badirudi, urrengo laburtetako hori plangintzea egin behar dugula, eta nereak nahi zuen, ba, hemen ideia desberdinak agertzea danon artean, ba, gauza berriak egiteko. Ez dakit zuen ikastetxetan lantzen duzuen bertsolaritza, gurean lantzen dugu bereziki, eta orduan pixka nahi dut saldu zergaitik egin bertsolaritza. Eta hori saltzeko, ba, bi arrazoi dira. Alde batetik, bueno, bi arrazoi esparkatu, bi multzotan egingo dut azalpena. Zergaitik landu bertsolaritza, bertsolaritzak lantzeak dakarren onurak azalduko ditut alde batetik, eta gero bestetik nola lantzen dugun. Eta nola lantzen dugun horretan, motzean egingo dut, eta horrela ba, kafe hartzera joango gara danok harinago. Vale? Orduan, bueno, zergaitik landu bertsolaritza, ba, nik guk ikusten dugu hiru arrazoi nagusi daudela. Bata da, ahozko komunikazioa hobetzeko balio daudelako, beste alde batetik, euskal kultura ezagutzeko eta sustatzeko ere balio duelako, eta beste alde batetik, garapen pertsonala, pertsonaren garapenera lantzeko ere balio duelako. Orduan, hiru arrazoi hauek dira guretzat garrantzitsuak bertsolaritza lantzeko. Eta horren, banamana joango naiz, pixka bat sakontzen gauza bakoitza. Orduan, ahozko komunikazioa hobetzeko, guk ikusten dugu egokia dela. Zergaitik, alde batetik, hiztegia aberazten dabelako, ahozko bertsolaritzak. Orduan, nik hemen, esan duen ez naizela aditua, gure ikastolan Jose Mari Urteaga irakaslea, urte asko darama ikastolan, berak bertsolaritzako atalau bereziki landu zuen Jon Lopategirekin, eta berari galdetu diot, ba, ia zelan saldu zuei, eta berak hauxe esaten du. Neurri eta errima zaindu beharrak, hitz zehatzak erabiltzera behartuko du ikaslea. Adjetibo, sustantibo eta abarren aukeraketa egokia egitera. Sinonimo eta elipsiaren lanketa ere biztakoa da. Orduan, bera pentsatzen du modu honetara hiztegia aberazten dela. Beste ahozko komunikazioan hobetzeko, lantzeko ikusten dugu komunikazio estrategiak ere lantzeko balio dabela. Eta horrela dio Jose Marik. Ideiak aukeratu, antolatu eta garatu egin behar dira, arin eta motzean gainera. Horretarako irudimena eta errekurtso ezberdinak erabili behar dira. Hau ere, ikasi egiten da, eta bertsolaritzak honetan trebatu egingo du ikaslea. Orduan, estrategia alderdia ere komunikaziorako garrantzitsua da. Eta gero, bertsolaritzak lantzeak plusak eta hobekuntza baino ez dauzka. Eta hemen, pentsatu dugu, ahozko komunikazioaren plusa, bertsolaritzak gehitzen duen plusa dela, modu ludikoan egiten den lanketa badala. Bertsolaritza lantzea ez da ariketa hutsa. Da, hor badago jolas bat eta orduan Jose Marik hauxe esaten dau. Ikasgelako egoera formaletik haratago,
Bertsolaritza lantzean hizkuntzaren alderdi formala eta ez formala arakatzen dira. Bertsoaren araua jarraitu behar honetan. Horrela, euskalki erabiltzeko, onomatopeia txertatzeko, ezaerak, berbak, aukera ematen du. Orduan, hiru arrazoi hauek dira ahozko komunikazioa hobetzen ikusten dugu balio duela. Bigarren arrazoia zen euskal kultura ezagutzeko eta bertsolaritza, geure ondarea da, geure altxorra da, geure kulturaren ezaugarri garrantzitsua da eta ikusten dugu oso interesgarria dela berak dakarren onurak. Alde batetik literaturaren transmisioa bermatzen dabelako, Beste alde batetik bertsolariak euran biografiak, euran lanak, bertso zarrak, historian gertatutako ekintza puntualak hortxe daude, jendearen bizipenak, guzti hori transmisioak eta idatzizko literatura transmisioak bertsolaritzaren bidez ere ematen digu ezagutzera. Eta kultura ezagutzeko baita ere kantutegia ez da, abeslariak, doinuak, kantu tradizionalak, herrikoiak, musikariak, hor pilo bat daukagu ezagutzeko. Eta alde honetan, kulturan, plusa ere sartu dugu bertsolaritzaren plusa, eta hemen izango litzateke moda-modakoa dela, ez da? Antxinako tradizio bada, jarduera bada, baina gaur egun moda-modan dago. Eta ez dago besterik, datorren domekan, egongo den final txapelketa horretan, ez? Agortuta daude, eta nik uste dut bizi hori modakoa eta hori badagola zaletasune hori. Orduan ez du galtzen zaletasuna, lehena bebai eta honbe bai. Eta bueno, hau da bigarren arrazoia euskal kultura ere ezagutzeko balio da bela. Eta hirugarren arrazoia, eta baita ere garrantzitsua bertsolaritza lantzeko, garapen pertsonala, pertsonaren garapenerako balio du. Orduan, errima, Josemarik horrela dino, errima neurria eta bertsoak berak eskatzen dituen osagai estetikoa ondo bete nahian, bertsoegileak probatu eta gauzatu egin behar ditu bere gaitasunak. Orduan, jende aurreko jarduera bat egiteko, ikaslea prestatu egin behar duzu, bere iritziak adierazteko gaitasuna izan behar du, kantatzeko era, gorputzaren jarrera, ahotsa, musikaltasuna. Norbere mugak ere ezagutzeko eta kudeatzeko sentimentuak balio du. Beldurra, urduritasuna, txarto aterako da, ondo aterako da, guzti hori kudeatzea, sentimentu guzti horiek kudeatzeko ere balio du, eta hori ere ikasi egiten da. Jende aurrean agertzen eta norbere zalantzak eta kezkak gainditzen. Eta alde honetan, bebai bertsolaritzak bere plusa dauka, gure iritziz, eta da zaletasuna pizten dabela. Bertsoa gustatzen zaionak eta mundu honetan sartzen denak jarraitzen du zaletasun hori izaten. Orduan, hiru arrazoi hauek garrantzitsua direla, guk horregaitik egiten dugu bertsolaritzaren apustua. Eta orain pixkat, bigarren zatian, sartuko naiz, umeekin nola landu bertsolaritza. Orduan, gure lema da, ekinaren ekinez, egin da egin, eta mailaz maila, ondo antolatuta. Orduan, mailaz maila adinari egokituta, entzunez, jolastuz, abestuz, asmatuz eta probatuz. Hasieran, txikia direnean, bertsolaritza eginez ikasteari emango diogu garrantzia. Eta ez hainbeste alderdi teknikoari. Alderdi teknikoa ez da garrantzitsua txikia direnean. Baina gero, nagusitxoagoak egiten ari direnean, bertsoa osatzeko bete behar teknikoak zuzen erabiltzen ikasi behar du ikasleak. Bertsolaritza lantzen joateko derrigorrezkoa da alderdi teknikoa egiteko, baina hori mailaz maila egiten da. Guk daukagun suertea da, ikastolan erabiltzen dugun ikas materialak, ikastolan elkarteko urtsintxa eta txanela eta guztionek, kurrikulunean txertatuta daukate bertsolaritza. Eta esan behar dut, atxeatxen hazi eta DBH-era arte, sistematikoki lantzen dela. Orduan, gai bakoitzean ziurtatuta daukagu bertsolaritzarei hori bat. Orduan, irakasleak sarri ez dakigu zer egiten ari garen. Bueno, egiten ari garena bai, baina helburu bat edo bukaera bat, bukara bateko jarraibide badala. Eta nik hoxe ikasi dut lan hau egiterakoan. Ni pentsatzen nuen niri tokatzen zitzaidan jarduerak egiten dituenean, neure arloan bakarrik ari nintzela, baina gero konturatu naiz, atxe-atxe naziz eta deberatxe eraino, danok egiten dugunaz, bidea
eraikitzen ari garela. Orduan, ba, bueno, hoxe da gure ekinaren ekinez. Eta gero, mailaz maila. Ja, maitu zaite denbora? Buf! Bueno, ba, mailaz maila, abestuz eta jolastuz, atxatzen, LH-en abestuz, jolastuz eta sortuz, idatziz, eta DBH-en abestuz, jolastuz, sortuz, eta probatuz ahozkoan. Kuadro bat egin dut, nun esaten da ben, ze elementu lantzen den aurrezkuntzan, neurria kopla txikia sortzea, oinak, gaiak eta dana. Eta bakar bakarrik, aipatu nahi dudana da, hau dana landu ondoren, gure ikasleak nahi gendun ikastolan bakarrik ez amaitzea eta jarraipen bat izatea. Orduan DBH amaitzen zuten ikasleekin, ba, ikusten gendun ba, batzuk ba, egingo zuten lanketa batxilergoan edo, baina ez zegoela jarraipenik. Orduan, egin gendun ikastolen elkarteak ezkin izuen orduan, 83an bertzo eskolan, Jon Lopategik hartu zuen horrekin, eta zuerte izan genuen Jose Mari Urteaga ikasleak hartu zuen lan honetan hori, eta honen helburua zen, azken baten ikastolan egindakoak jarraipen bat izatea ikastolatik kanpora. Orduan antolatzen ziren txapelketak, Leartibai, Bermion, Gernikan eta bat. Orduan nahi zuenak, borondatezkoa zen, nahi zuen ikasleak aukera zeukan aurrera egiteko. Eta bueno, ba, labur bilduz, amaitzeko, ba, esango dut, ikasleen bertso repertorio mailaz maila aberastuz joateko egiteari eta besteari emango diogula garrantzia. Alderdi teknikoa praktikan lantzea izango dela jarraibidea, eta bertsolaritza hizkuntza ariketa hutsa izan beharrean norbanakoaren eta taldearen arteko ariketa bat izan behar dela. Horregaitik luzatzen dugu kanpora, ezta? Eta bueno, azken baten esan behar dut, ba bueno, Unai Iturriaga eta Igor Lortzabe, ba proiektu honetatik atera zirela. Eta bueno, ba animatu ba egitea. Eta beste gauza bat, hau material guzti hau ezin izan du dana azaldu, dana dauka nereak, eta bideo txiki batzuk ere nahi izan ditut txertatu, baina hor grabazionetan egongo direla ikusi nahi dituenak. Eta besterik ez, ia 15 minutu.